Mondragon Unibertsitateko irakasle batzuk pasadizo bateko protagonista izan ziren Zaragozako konferentzia batzuetara bizikletan joanaz. Esperientziaren berri eman digute txirrindulari eta hauen laguntzaileek. Galdera atera zen da non da, Zaragozan. Horra bizikletan ere joan daitek. Galdera hori sortu zen da batek esan zuen, que no hay huevos. Eta hortik aurrera ja, hasi ginen batzu baiet, joango da bizikletan, hor joango da, eta azkenean Dani hemen ez dagoela eta biok bizikletan joango ginela erabaki genuen, eta behar genuen staff teknikoa guri laguntzeko. Atera ginen Dani eta biok bizikletan, eta Iñaki, Eli eta beste Iñaki furgonetan etorri ziren. Gure helburua zen beraien atzetik edo joatea beti eskuragarri egoteko, bai ura, edaria, janaria eta barrez ez faltatzeko. Eduki genuen horrelako rifirrafe bat furgonetako jendearekin, berandu iritsi zirelako, baina iritsi ginen Zaragozan. Bidaia, sare sozialen bidez zabaldu zuten, beraien esperientzia konferentzian aurkezteko. Orduan erabaki nuen, bidaia guztia, bai prestaketa, bai bidaian zehar egiten duguna eta bai ondoren egingo genuena, sare sozialetan nola isladatuko zen eta nola erabaliko genituen sare sozial horiek guzti hori prestatzen. Eskatzen genuen Lizarran, hemen Lizarran gaude, behar dugu toki bat paskaltzeko, orduan batean 2-3 erantzun heldu zitzaizkigun. Ibilbidean zehar izandako anekdotak ere gogorarazi dituzte. Urainen nik katea puskatu nuen. Zigetaen katea puskatu zitzaidan, ez genekigun zer egin, hasi gine furgonetako ideika, urrit zeuden oraindik, zatik berandu batera zidan, eta, denda baten bi hasi ginen, ni katea puskatuta berehala, Dani erori egin zela, barra egiten hasi zelako, eta erori zen, erorketa tonto bat, baina belauna urratu zuen, da. Esperientzia ona izateaz gain, zabalkunde handia izan du. Bai mondragon.eduko webgunean zer nolako trafiko aldetik igoera txiki bat jaso genuela bidaiari buruz. Kongresoko jendeari ere asko gustatu zitzaio, zatik kongreso nahiko teorikoa izan zen da gurea zen kasu praktiko bat. Ez zan hain gauza astuna, baizik eta denok ezagutzen duen erramintak 2 egunetan bakarrik nola erabili, ez? Zenolako aukerak dauzkaten zenbait denda, zenbait enpresa, zenbait hotela jatetxak eta hori, sare sozialean saldu beharrian bakarrik entzun da nola lortu dezakeen bezero berri batzuk.